Borroka, maitasun eta traizio historiak. Beatriz Rubioren azalpenak, Estitxue Izagirreren konpainian. Kaixo, Beatriz. Kaixo, Estitxu. Bueno, hirugarren saioan gaude, eta aurrekoan aipatu genuen bezala, bigarren eta hirugarren saioetan ari gara jorratzen, feminismo ilustratua edo lehenengo feminismo olatua izan zena, ez? Aurreko saioan, Frantzian, ibili ginen, eta oraingoan, Erresuma Batura eramango gaituzu, eta ekarri diguzuen autore oso esanguratsu bat. Bai, oso esanguratsua eta oso interesgarrietan edo zeini, gure gaurko solasaldia entzunda gero, ba, gomendatuko nieke, interesgarri bitu blaima zaio, bere biografiak irakurtza, ba, daude pare bat edozein liburutegian eskuragarri eta oso interesgarri da. Eta gure laugarren heroina edo, ba, bueno, Mary Wollstonecraft, Londresen, egia da, Erresuma Batura indegu salto, Mantxako kanala salto indegu, baina garaian mantentzen gara. Olimpide Gugez eta Mary Wollstonecraft garaikidea dira. Gutxi gora bera garai berean bizi izan ziren. Mary Wollstonecraft Olimpia baino 6 urte beranduago hil zen, orduan antzekoa dira. Eta Mary Wollstonecraft ezaguna izan da, eta feminismoarentzako oso garrantzitsua da, bere obrarekin nolabaiteko feminismoaren sorreratzat jotzen degulako. Emakumearen eskubideen bindikazioa. 1782an, eta nolabait hor jada feminismoaren lehenengo obra. Eta jatorriz, nolakoa zen hau klase xumekoa, aristokraziakoa, nolakoa zen? Bueno, honek ere zuen bizitza arraza izan, eta horrek areta indar gehiago edo ematen dio nolabait bere lanari, bere orari eta bere bizitzari, ez? Eta bere nolabaiteko itxaropen bat gaur egun ere, ba, egoerak esain errazak dituzten emakumentzat, ez da? Meriren aitak bai bazuen dirutxo bat eta bazuen negozioak eta bazitun, baina eskolara edo eraman zuena eta erentzia jaso zituenak bere lanan edo nustak izan zen bere anaia, Meriren anaia. Bai, orduan, bere aizpa eta Merik ez zuten bizi izan aberastasunean. Eta herri-zerri bilizian, askoldatu zian lekuz, eta, bueno, pixar kalekumea bezala, gaur egun kalekumeak izango liratekenak. Eta Merik txikitatik ikasi behar izan zuen nolabait bere bizitzaz arduratzen, eta bere aizpan bizitzaz ere bai. Orduan, momenturen batean, ja, pixkat aurrerago, aizpa ezkonduin zan, eta zenarrak jipoitu, tratu txarrak ematen, nomen zizkione Meriren aizpari, erdoan Merik ja erabaki zuen hartzea aizpa, eta bieki ez egin zuten Londresera, Fannyrekin, bereien lagun bat, eta Merik hartu zuen aleteko iruren ardura, iruren kargu, bizitza osoan ibili izan besteaz arduratzen, Eta pizkatorra izan lanean, ja, institutiz bezala, eskola bat sortu zuten bi aizpek. Bai, eskola bat garai hartan, Bai, baina kendu behar dugu burutik pixkat, eskola, gaur egungo eskola kontzeptua, Garai hartan eskola zen, bueno, ba, langile, emakume langileen umeak, nolabait, etxe batean edo elkartzen zituzten guztian, eta arduratzen zen haietaz, ez da gaur egungo eskola kontzeptua. Baina, bueno, nolabait, ez zitzaien ondo jun, baina garai hartan Londresen, bai, Meri jarri zala harremanetan, dissentersekin edo erradikalekin. Bai, hor, erradikalen zirkuloan, Petty, Payne, Godwin, Johnson eta hori guztiak bere Meriren bizitzan eta feminismoarentzako garrantzitsuak izan zian, zin nolabait Meriri egoak zabaldu zizkioten, ez? Nolabait Frida Kahlo pixka gure ganatu ez, zertarako oinez jun egoak baldin baditu zu eta Meriri erakutsi zizkioten hori egoak behar zituela. Eta hauek izango ziren gero alderdi laboristaren oinarrian? Bueno, bai, pixkat esparru sozialistatik eta mugitzen zienak, kontserbadurismoari nolabaiteko aurre egiten zetenak gara jartan, ez? Eta orduan, hor Johnson, bihurtu zen oso pertsona garrantzitsua berentza, bera editoria izan zen, eta nolai berak eman zione bultzada horri idazten azteko, eta pentsa nolako bizitza izan zuen eskolara esalajun, baina lortu zuen analitikal, bezalako aldizkari batean testuak idaztea, frantxesa eta alemana ikasi zuen eta itzulpenak egiten zituen inglesera eta frantxesa eta alemanera, eta hor momentu batean bere egoeraz murgilduta eta bindikazioa idaztea lortu zuen, feminismoaren sorreratza jotzen den liburua. Eskolara jun gabe, eta laguntza gehiegi izanen zuen emakume batek.
Ederra. Eta bueno, gero, maitasun harremanek ere eragin handia izan omen zuten bere bizitzan, ez? Kontatu pasarte batzu. Bai, bueno, Londresen zegoela oraindik, gero Parisera joan zen eta komentatuko dugu pixka Parisen izandako esperientziak, baina ja Londresen bere lehenengo bikote garrantzitsua bezala edo hori izan zen Henry Fuseli. Eta pixka kuriositate bezala, ez, ba, nolako pentsamenduak edo zako ideologia zuen merik, ez, Henry eskonduta zegoen, bikotea zuen, baina beha oso maite binduta zegoen, orduan ikusita bere harremanak aurrera ez zuela egiten, ba, momentu batean jun omen zan Fuseliren emaztaren gana, eta zan zidon, bueno, maite binduta zeudela, eta zegatik ez, irurak elkarrekin bizi, ez, bueno, emazteak bota inzun, eta desagertu zan eta maitu zan Fuseliren historia. Eta pixkate bindikazioa idatzita gero, Fuseliren porrotata gero, Parisera jun zan, Paris momentu hortan zan, hori, Frantziari iraultzaren antxe, ez, mugimendu guztian zegoen, eta horren Parisera jun zan, Condorcet, aurreko saioan aipatu genuen, haren lagununa bihurtu zan, eta mugimenduan sartu zuen, baina beraien bizimoduagatik eta, ba, diez, Olympe de Gouges, Orin de Mericourt, eta zitoien zekin, esan guztiz ondo moldatzen. Parisen sekulako esperientzak izan zituen, asko ikasi zuen, baina azkenean ja pizkate goera larritu zenean izualdian Robespierre guillotina Condorcet ere ziegan, bueno, azkenean jazarpen handia zegoen. Bai, azkenean ja bere burua larri ikusi zuen eta Londresetik Parisetik Londresera bultatu zen. Baina Parisen ezagutu zuen bere bizitzan oso garrantzitsua izan zen gizona, Gilbert Imlay, bera amerikarra zen, estatu batuarra, abentureroa, idazlea, merkataria, negozio eta saltxas berdinetan sartuta zegoen, beha oso maite binduta zegoen, eta haien banaketan ondorioz, bitan zaiatu zen bere buruaz beste egiten meri. Robespierre bezala, hau zenara bota zuen bere burua, Olimpek Robespierri esan bezala, merik bai bota zuen bere burua zenara, bai, bita baina azkenean, bueno, ordu zuten salbatzea, eta bueno, aurdun geratu zen, izan zuen alaba bat, Fanny, garrantzitsua izango dela aurrerago, eta, bueno, azkenean izualdiaren ondorioz, eta Parisko egoera ja jasan ezina zan, eta atzerritarretzat bereziki, orduan Londresera bultatu zan. Eta bultatu zan, Londresera, Fanny alabarekin, eta berriz bultatu zan Johnson, Dissenters eta Radikalekin, hasi zan bure nahit itzulia egin zuen, eta William Godwinekin nolabaiteko harremana hasi zian. Ez dago oso argi harreman hori ere nolaz izan, ze dirudienez William Goodwin ere beste emakume batekin saiatu zen. Orduan ez dakigu oso ondo maitasuna benetazkoa zen ala ez, baina azkenean bai ezkondu zian, eta alaba bat izan zuten. Eta bueno, alaba honen jaiotzarekin, ba, irekiko diogu tartea, aurreko saioan hasi genuen, bueno, asmakizun edo jolas proposamen horri, ez da, hain zuzen, galdetu zenuen, nola egin feminista bi pausotan Frankenstein pertsonaia, ez? Eta orain emango diguzu erantzuna. Bai, bueno, ba, Mary ezkondu zen William Godwinekin, dissenter bat, intelektuala, garaiko Londres hartan oso ezaguna, intelektualki, eta orduan izan zuten alaba bat, Mary. Mary Godwin Wollstonecraft. Baina Mary Godwin Wollstonecraft handia inzenean ezkontu zen Shelley beste poeta batekin, orduan Mary Shelley Godwin Wollstonecraft gure neska izan zen Frankensteinen idazlea. Eta ez da sama txikia bere sorbaldetan zeramana Mary Shelleyk, ze alde batetik bere aita William Godwin izan, egia bere Frankenstein aitak editatu ziola, eta beste aldetik bere ama Mary Wollstonecraft munduan ezaguna, edo Europan eta Inglaterran eta ezaguna bindikazioa idazteagatik, bere jaiotzaren ondoriozko infekzio bat zela eta erditzean, erditzaren ondorioz hilin zan. Piskate gure gana ekartzeko garrogun zorionez, gure mundu gara ikidean, nolabait gutxitan gertatzen zaigu, ez? Amaizaterako garaian, edo amaizatearen ondorioz hiltzea, baina gaur egun ere, oraindik ere munduan, zenbat emakume hiltzen dira erditzaren ondorioz. Orduan, bueno, bai, Mary Wollstonecraft eta William Godwinen alaba, izan zan Mary Shelley, Frankensteinen idazlea. Eta hor Mary Wollstonecraftek ere izan zuen traizio pertsonal bat, aurrekoa Mary Olympe de Gouges bere semeak izan zuen bezala, Mary Wollstonecraften kasuan ere, Mary Shelleyren semea, da bere bilobak ere,
bere amaz eta bere amonaz uko egin zuen, eta ahal izan zuen guztia erre egin zuen. Mary bai Wollstonecraft bai Shelleyren idazkia, gutunak, kartak, dokumentuak ahal izan zituen guztiak erre egin zituen. Bai. Eta, bueno, behin hau dena entzundakoan, ba, emango diogu pasoa kantu bati, Eneritz sartu kantua, besteak beste nola baite mezu hau ematen duena, nolako ama, alako alaba. Bueno, eta Beatriz, aipatu diguzu, Mary Wollstonecraftek egindako ekarpena izan zela emakumeen eskubideen bindikazioa eta jotzen dela feminismoaren sorrerako testutzat, ez? Zer kontatzen du bertan? Bai, bueno, bere obra oso garrantzitsua izan zen, lehendabizi Jean-Jacques Rousseauren obra osoari nolabaiteko buelta ematen diola. Bere tesiak defendatzeko, bere ideiak defendatzeko nolabait hartzen ditu Rousseauren ideiak, eta banan-banan juten da buelta ematen. Bai? Gero, emakumearen esparru pribatutik publikora atara behar hori, ez? Berak goratzen deguri, analitikalen idazten zuen disenter eta radikalen taldeko kidea zala, itzulpen gintzan, idazlea, behak eren izun hori zabeltzea esparru publiko hori emakume guztiei, hortarako ezinbestekoa zen independentzia ekonomikoa, eta emakumeek independentzia ekonomikoa izateko hezkuntza eskubidea ezinbestekotza jotzen zuen. Justo Jean-Jacques Rousseauk nolabaitek ukatu egiten ziguna emakumei. Orduan, liburuan zehar juten da desmontatzen Rousseauren ideia horiek guztiak, nolabait, ez? Oso, no? Eta bueno, hain zuzen Wollstonecraftek ere gizonak kolektibo gisa aristokraziaren parte konsideratzen zituen, edo? Bai, nolait, garaiko, ez, ba, dukesak, markesak eta guztiak, no, ez, garaiko aristokrazia osatzen zuten bezala, ez, nolabaiteko hirugarren estatua eta aristokraziaren arteko ezberdintasun hori, privilegioak izatea, privilegioak ez izatea, ba, nolait, behantzako emakumeek jasotzen zuten zapalkuntza gizonen aldetik, hori aristokrazia zan baita. Orduan, gizonak ziren emakumekiko aristokrazia, ba, kondeak, markesak eta hori danak, errexearentzako aristokrazia ziren nenean. Osondo. Bueno, onaino iritsi gara, ba, feminismo ilustratuaren azalpenari buruz, edo zerbait aztu dugu? Bai, Mary Wollstonecraften bindikazioan, ba, eta ez ere azimarratzen dira, bi ekarpen. Bai, berritzaileak izan dienak, eta handik aurrera garrantzi hartuko zutena. Batetik da, generoaren kontzeptua, bai, sexua eta generoaren kontzeptua, nolabait Stoller, Simone de Beauvoir, Kate Millett eta aurrerago garatuko zuten kontzeptua, eta nolabait berak esaten du, emakumeen egoera ez dala naturala eta ez dala jainkotarra, dala historikoa, soziala eta guztiz artifiziala da. Gizarteak sortutako arautegi mugatzaile bat emakumentzat, eta hori dala, nolabait, ezberdintasunak markatzen dituenak, ez naturak eta ez jainkoak. Generoari buruzko nolabaiteko sarrera azten da, generoaz hitz egiten azten da. Alde batetik eta bestetik, privilegioak. Lehen aldiz, gizonezkoek, emakumekoei eragindako zapalkuntza, nolabait, privilegioetan oinarritutako zapalkuntza dela idazten du, jasotzen du. Ez? Nolabait, eta privilegioien oinarria dagoela, emakumeak izone baino gutxiago direla sinistean, sinizkeran. Bai? Eta nolabait ere, privilegio horiek eta buelta emateko, lehen aldiz ere hitz egiten du, naiz eta termin horiek ez erabili, diskriminazio positiboaz. Ez, momentu batean berak aipatzen du. Eta egia baldin bada gutxiago garela, eta gaitasun gutxiago daukagula, zergatik ez jarri baliabideak alde hori murrizteko. Orduan, bai generoa, bai privilegioaz, nolabait lehenengoa idazten izan zen. Gero, privilegioatik aurrera ikusiko dugu, ja nola hor androzentrismoa, patriarkatua, ba hemen ja azten dia terminoien oinarria jartzen. Bueno, bilobak egindako traizioa aipatu diguzu, beste traiziorik izan zen familian? Bueno, hor kontatzen da, ez, bueno, Mary hilda gero,
Godwin omen zegoen lur jota eta oso ezki eraman omen zuen Meriren heriotza, eta erabaki zuen Meriren memoriak edo biografia bat idaztea. Eta biografia hartan kontatu omen zuen Meriren bizitza, baina barrutik, oza, bere intimidade guztiak, eta bueno, bere Meriren lagunentzako traiziotzat josuten Godwinen biografia. Ezian bat ere gustora geratu Godwinek egin zuen biografiarekin, bai, traiziotzat join zuten biografia, bai. Eta bueno, hori dena maila individualean eta kolektiboki edo politikoki garai hartan emakumei egin zitzaien azken edo azken aurren traizioa zein izan zen? Bai, bai, ari garaia Frantzia iraultza bukatzen eta agertzen zaigu gure gizontxoa Napoleon. Napoleon Bonapartek, eta bueno, 1804 urtean emperadorea izendatu aurretik hor, kode napoleonikoa edo deitzen dana ezarri zen, eta kode napoleonikoa garrantzitsua da, zenola bai da, bai Espainia estatu mailan, bai Europar mailan, kode zibilen oinarria. Europako kode zibilen oinarrian egonda beti kode napoleoniko hau. Eta nolabait guretzako garrantzitsua da, mugimendu feministarentzako garrantzitsua, ze haren ondorioz emakumea adin txikitu egin zen betiko. Bale? Kode napoleoniko honen hildotik, bueno, ba, emakumeek ezin genuen lanik egin baimenik gabe, ezin genuen gure etxea ezarri edo aldatu baimenik gabe, ezin genuen lanik egin baimenik gabe, kontu korronterik ezin genuen izan, aita edo senarra edo anaiaren menpeko bihurtzen geratzen ginen, ezin genituen seme alabaken ardura hartu, kustodia hartu banaketa baten aurrean, eta pratea potestat hori jarraitzen du gizonen menpe. Gero ikusiko dugu sufragismoaren garaian nola sufragisten pairatu zuten ia mingarriena zan umen kustodiak eta umeak galtzea. Bai? Ze patria potestat patriati dator, aita, latinez, guraz aitek zuten kustodia eta eskubide legalak. Eta hori guztiak kode napoleonikoak markatu zuen eta iraundu gure garai arte. Adibidez, gero asmatu zian bi delitu berri emakumentzako. Zala, adulterioa eta abortua. Pentsa dezagun, noiz legalizatu dan abortua, non, eta non oraindik ez dan legal abortua. Hoi guztiaren oinarria kode napoleonikoan dago. Eta pentsa Frantzian iraultzan egin zan borroka eta guztia, ez? Olin de Gugos, Titoiez, Condorcet, Mary Wollstonecraft, eta la ere, amaieran, ba, bueno, kode napoleonikoak katea jarri zizkigun beti, adin txikitu momentuz ba, urde luztan. Hemen itxiko dugu pixka bat, bueno, feminismo ilustratoren olatuari buruzko bai. Azalpenen saio hau, eta bueno, berriro ere jolas bat proposatuko diogu gure entzulei, eta izango da urrengo saioan bueno, aurkeztuko diguzun protagonista horrekin lotutako galdera edo asmakizun bat, ez? Bota, Beatriz, zer bai, galdera? Bueno, urrengo saioetan, hainbat boto eskubideen inguruan hitz egingo degunez, jakin nahi dugu ea lehenago altxatu zan muga arrazari edo sexuari. Nork botatu ahal izan duzuten lehenago.